ospatuko dugu gure 25. urteurrena, Ilun Beharraun elkartearen 25. urteurrena, eta horrexegatik bai ekainean eta bai urrian, bi astez, antolatu ditugu ekintza batzuk, eta horretara etorri gara horiek aurkeztera. 25 urte hauetan, jendetik pasa gure elkartetik arraunlariak, neskak eta mutilak, entrenatzaileak, zuzendaritza ezberdinak, bazkide pilo bat, jarraitzaileak, laguntzaileak, orduan, pentsatzen dugu horiei eskerrak emanez edo, hau denbarko genukela, ez? Eta une honetan gure laguntzaileak dira Funeraria Baskonga, hor ikusten duzuen bezala, Beixier, Autocares 10, Frutasisu eta nola ez gure bazkideak. Hau guztia ez nintzateke izango ere gure Pasaiako udala gabe eta portuko agintaritza gabe. Decía, pues eso,